1926ko gerrak Orioko 22 herritar hil zituen, gutxienez. Jacinto Agote Santa María, José Aldaz Etxezarreta, Juan Arostegi Camino, José Mari Arruti Lertxundi, Felipe Ayerbe, José Lorenzo Arruabarrena Arruti, José Arruabarrena Zubiría, Ignacio Bazacoba Martínez, José María Carmona Pérez Agote, Bonifacio del Puerto Tolosa, José Manuel Dorronsoro Irastorza, José María Eizaguirre Peña, Antonio Ibargoyen Iríbar, Alejandro Lizaso Ismendi, Teodoro Michelena Zuneta, Prudencio Martínez Amelburu, Asencio Recondo Torregaray, Domingo Sagarna Orbegoso, José Francisco Santa María Arruti, Ramón Vicente Oliden Zaldúa, Juan Uranga Garate eta Ambrosio Uranga Irigoyen. 1926ko uztai triste hartan, Espainian militarrak matxinatu egin ziren herriak aukeratutako legezko gobernuaren aurka. Eta ia 3 urte iraun zuen gerrak. 22 horietarrek bizia galdu zuten gerraren ondorioz, frentean gehienek. Baina haiek ez ziren izan gerrako galtzaile bakarrak. Haiez gain asko izan ziren zaurituak, zigortuak, atzerriratuak, giza tragediak. Gerrara behartuta eraman zituztenek ez zuten bandorik aukeratu. Ez eta non ehortzi han hilezkero. Irabazleen bandoko hildakoen senitartekoek beren hildakoagatik herriaren aurrean negar egiteko aukera izan zuten. Hileta elizan ospatzeko eta hildakoa kanposantuan duintasunez lurperatzeko. Erregimen politiko berriak bere hildakoak omendu egin baitzituen eta monumentuen bidez haien memoria gogoratu. Orioko elizako simito joan gurutze handi bat egontzan jarrita irabazleak gogoan. Baina galtzaileen banduan suertatu zirenak, bigarren zigor bat ere izan zuten, isiltasuna, ahaztura. Erregimen politiko berriak ezkutatu egin zituen hildako haiek, ukatu eta haien gainean sarritan gezurrak asmatu ere bai. Orion, zoritxarreko galtzaileen alderdian egokitu zirenetako inor, ez zuen hileta elizkizunik izan herriko elizan, inork ez. Herri txikila da Orion, eta gerra ondoren elkarrekin bizitzen ikasi behar izan zuten guztiek. Irabazle eta galtzaile. Baina zauriak ez ziren itxi. Bere horretan jarraitu zuten, sendatu gabe. Arantza barruraino sartuta zegoelako. Horrexegatik dugu gaurko oriotarrok zauriak sendatzeko bete behar. Historia hura itxi eta borobiltzeko eginkizuna. Horretarako, ahaztutako haiei oroimena zor diegu, oroimen historikoa. Gogora ekarri behar ditugu, haiei egindako injustizia eta bidegabekeria salatu, haientzako zorra kitatu. Orain arte, gaur arte, udal honek, Orioko udalak, oriotar guztiok ordezkatzen gaituen erakundeak ez du ariketa hori egin. Galtzaile haiek gogora ekartzea. 78 urte behar izan dira horretarako, baina ez da berandu. Orduan hildako haien seme eta alabak ditugu gaur hemen gure artean. Haien iloba eta bilobak, haien senideak. Zuentzat da gaurko ekitaldia.